Bai, entzuten da? Bai. Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Badia ja 7 urte Bergarak antolatzen diala zientzia, teknologia eta berrikuntza programan barruan jardunaldi batzuk. Gai hauek helburua da, zientzia, teknologia eta berrikuntza esparru guztietara gizarteratzea eta hauek sustatzea, eta aurten lehenengo aldiz euskarari egin zaio lekutxo bat. Horregatik gaude gaur hemen, gaurko gaia euskara adimen artifizialaren garaian da. Izan ere ingurune digital batean bizi gara, geroz eta presentzia handiagoa daukan gai bat da, adimen artifizialak eta teknologia berriak. Eta gaur hortaz hitz egingo dugu, gonbidatu berezi batzuk ditu gurekin, momentuko aplikazioak ezagutuko ditugu, eta aurkezpenekin hasiko naiz. Josune Zabala Alberdi, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politika Sailburuordetzako Hizkuntza Ikerketa eta Koordinazio Zuzendaria. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Joxean Amundarain Iturriotz, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hizkuntza Berdintasuneko Zuzendaritza taldekoa eta Normalkuntza programaren arduraduna. Arratsaldeon, zuri ere. Eta Josu Astiria Urtaran, adimen artifiziala hizkuntzan unitateko koordinatzailea Eluiarren. Arratsaldeon. 15 minututako hitzaldixak egingo ditue, eta horren ostean galderak eitzeko unia izango da. Zuek galderak, ekarpenak edo zerbait eukitzen baduzue esateko, momentu hori izango da. Besteik gabe, zuekin pasoko ga. Joxean, zurekin hasiko gara, zu izango zara lehenengoa. Joxean Amundarain Iturriotz, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hizkuntza Berdintasuneko Zuzendaritza taldekoa da, eta Normalkuntza programaren arduraduna da. Eta Joxean, zuri euskaldunontzat adimen artifizialaren beharra galdetu nahiko nizuke, zer nolako garrantzia duten adimen artifizialak eta ingurune digitalak euskararen normalizaziorako. Bueno, ez da galdera erresa, Indarra F sortzu. Bueno, atxaldeon azteko berriro. Hortxe, bai. Ados. A ber, ni honi heldu nintzen bere garaian Josuk egindako gonbidapen baten bidez, ez? Pixka bat eskatu zidan euskara eta adimen artifizialak bi gai horiek lotzeko. Proposatu zidanean, pixkat zuri gehatu nintzen, ez nuen espero, nire arloa ez da adimen artifiziala. Talako batean burura etorri zitzaidan, gogora etorri zitzaidan The Guardianen ben irakurri nuen artikulu bat, ez da? Eta The Guardianen artikulu hortan Islandiako gobernuak argi eta garbi adierazten zuen kezka handia zeukala Islandera desagertuko tezan digitalki. Eta geroztik desienti irakurri dut gai honen inguruan, eta desagertze edo iraungitze digitalerena da Europan esate baterako oso presente dagoen gaia. UNESCO aurreikusieta dauka mende hontan hizkuntzen 80% desagertu egingo dela, eta desagertze hori asko lotzen du desagertze digitalarekin. Alegia ematen du UNESCOren arabera hizkuntzen bizirauteak lotuta egongo dela bere lan o bere presentzia digitalarekin. Saiatu nintzen hurbilagora etortzen, ikusi nuen Frantzian badagoela adimen artifizialeko estrategia nazional bat, Espainian badago adimen artifizialeko estrategia nazional bat, argi eta garbi adierazten duena bere helburutako badala espainola promozionatzea, eta igual horrela erresa gulertu daiteke egun hauetan Netflixen inguruan eta dagoen eztabaida guzti hau. Eta nahi asko gustatu zitzaidan Katalunian daukaten Aina proiektua. Katalunian ere badute adimen artifizialeko estrategia nazional bat. Eta nahi estrategia nazionalak asko gustatzen zaizkit, iruditzen zait gure hiztegitik Euskal Herrian desagertu egin direla hitz horiek, ez?
Badute estrategia nazional bat, adimen artifizialarako eta horretarako horren barruan badute adar bat aina izenekoa. Eta hor, hizkuntzaren inguruko erronkak eta helburuak planteatzen dituzte. Eta, zaila itzen zait, begiratzea. Eta estrategia nazional hori planteatzeko garaian, katalanak abiatzen dira Meta izeneko proiektu batetik. Meta izeneko proiektua Europako Batasunak egin zuen Europako Parlamentuaren eskariz, duela 10 bat urte, eta Europako hizkuntzen osasun digitala aztertzen zuen. Eta bere ondorietako bazen, dozenaka hizkuntza mende honen bukaerarako digitalki desagertzeko arriskuan zeudela. Jakina, Europako Batasunak esaten duenean dozenaka hizkuntza desagertzeko zorian daudela, ez du euskarari buruz hitz egiten. Hitz egiten du errumanierari buruz, hungariari buruz, holandesari buruz, suediarari buruz. Bai, beraz, desagertze edo iraungitze digitalaren gaia mahai gainean dago. Batetik, bestetik, Meta proiektuak hainbat gutxieneko baldintza jartzen ditu hizkuntza batek bizirik irauteko digitalki. Tartean itzulpen automatikoa, ahotsaren bidezko interakzioa eta bar. Eta katalanek aina proiektuaren bidez ahozkotasunari eman diotela hortik helduta, ahozkotasunari, ahots teknologiei ematen diote erabateko lehentasuna. Eta ere gehiago, mahai gainean jartzen dute hizkuntza eskubide digitalen gaia. Hizkuntza eskubideen gaia guretzako ez da arrotza, guk asko bizi izan dugu, baina Europan ja mahai gainean dago hizkuntza eskubide digitalen gaia, alegia, holandesez bizi nahi duen herritar batek hemendik 20 urtera litekena da izatea eskubide gutxiago Irlandako biztanle batek baino. Eta gai hori Europako Parlamentuan dago gaurko egunean. Eta planteatzen dena da, Holandako biztanle batek ditula, Irlandako biztanle batek ditun eskubide berberak. Hortik helduta, katalanek planteatzen dute, katalan batek ere, katalanez bizi nahi duen herritar batek ere, baditula, gazteleradun batek ditun eskubide berberak. Eta hori landu behar. Eta gero, katalanek hainbat lanildo markatzen dituzte, oraintxe bertan Jaurlaritzak onartu duen ingurune digitalako estrategia horretan oso antzekoak edo direnak, oso islatuta ikusten ditudanak. Emakume segurazki ez duzu ezagutuko, emakume Antonella Broglia da, italiar bat, Bartzelonan eta Madrilen bizi izandakoa, eta prospekzio lanak egiten ditu. Alegia, pentsatzen du mundua hemendik 5-10 urtera nolako izango den. Emakume hau ekarri genuen Aldundira duela 5 urte, ze hasi ginen Gipuzkoako 50 eragilerekin lan bat egiten, jakiteko gure politika publikoak berritzeko garaian euskararen aldetik zer eman behar zitzaion garrantzia. Eta lehendabiziko hitzaldia emateko emakume hau ekarri genuen 2016an. 2016an emakume honek planteatu zigun etorkizuna iruditzen zitzaigun ikaragarri urruti zegoela. Eta orain ikusten dugu 5 urte berandago ja hemen dagoela. Telemedikuntzari buruz hitz egiten zuen, eta berdola 5 urte zeinek hitz egiten zuen telemedikuntzari buruz. Baina, juntzetxezte telebistara, irakurri periodikoak, ikusiko dezuek gaia hor dagoela. Prozesu horren ondoren, eragileekin batera, hizkuntza politika publikoak berritzeko hainbat palanka identifikatu genitun. Eta horietako bat izan zen, Gipuzko izatea hizkuntza ingenierintzan eta hizkuntza teknologian
erreferentea Europan. Honea ez ginen iritsi, ezan izan aldundiak horrea bideratutako prozesu bat, baizik eta euskalgintzaren 50 eragilek atera zuten ondorio bat, bai? Eta ni hortik galdera bat etortzen zait, ez? Denok partekatzen dugu helburu hori? Gipuzkoa, hizkuntza, ingeniaritza, librearen erreferente bat izatea Europan desiragarria da guretzako? Bueno, etxeko netxorendik oso goza terrenalera. Adimen artifizialak ja eman ditu euskeraz proiektu batzuk, produktu batzuk oso eskuragarria dienak, ez? Eta horietan ikusgarriena da itzultzaile neuronalena, ezta? Nik 30 urte daramatzat administrazioan lanean, eta itzultzaile neuronalena da iraultza bat, argi eta garbi. Duela 4 urte, itzultzaile nazioarteko federazioak esaten zuen itzultzaile neuronalaren garapenak profesionalei disrupzio egoera bat sortu ziela. Gaur egun dena da disruptiboa, dena da disrupzioa. Ni formazioaz filologoa naiz. Disrupzioa da mugimendu bat, bapatian eten egiten denean, gelditu egiten denean, edo norabidez aldatzen denean. Bai? Eta dator latineko disruptiotik. Eta disruptio da haustura. Disruptio da besoa ustea. Ados. Orduan, nazioarteko itzultzaile federazioaren arabera, egoera honek ekarri du disrupzio egoera bat. Eta nik uste dut hortik gure ondorio batzuk atera bar genitula. Baina gaur egun, euskaren inguruan, hoi bakarrik ez, baditugu Minecraft bezalako proiektuak. Uste dut gero Josuk hitz egingo dola horri buruz. Alegia, holako kutxa bat, holako kontu bat izango dugu mahai gainean gure etxean, gure musika jartzeko, labeia pizteko, kalefazioa jartzeko, bai? Eta ez hori bakarrik, segurazki musikara aukeratuko du. Ruper Ordorika jarriko du, edo jarriko du nizer dakit, Julio Iglesias. Jarriko du Gatibu, edo jarriko du reggaetoia. Bai? Zer nahi dugu? Hau, tresna hau, Amazonen esku utzi, edo nahi dugu guretik sortu. Euskeratik eta euskeraz. Bai? Hau erderaz dago, Jaionek esan duen bezala ni euskara teknikaria naiz, ez naiz. Oso ofizio sinplekoa naiz. Gaur egun, Gipuzkoan, euskara teknikarien belaunaldi bat desagertzea dijoa, jubilatzera goaz. Bai euskara teknikariak eta bai itzultzaileak. Hau da, erakunde baten, kudeaketa aurreratuaren ikuspegitik egiten dien prozesu motak. Eta oroar, Gipuzkoan teknikariok egiten duen diagnostikoa da, denbora gehiegi pasatzen dugula laguntza edo operatiboak diren prozesutan, eta denbora gutxegi pasatzen dugula prozesu estrategikoetan. Baina, eta hemen dator paradoja, erakunde bati balio ematen diona prozesu estrategikoa da. Baten batek esango dit, hori oso teorikoa da. Vale, pues hoi eraman dugu eginkizun zehatzetara. Hau dira euskara zerbitzu batean dauden eginkizunak. Ados? Nik hitz egiten dut nire laneko esperientzatik, aldundiak nik izan duan esperientzatik. Ni ez nahi zuzendaritza taldekoa, ni langile ba naiz, ez dut hitz egiten aldundiaren izenian. Baina, iruditzen zait, erakunde handietan, hain ez hitz egiten aldundiei buruz, hain ez hitz egiten hiriburuetako administrazioei buruz, denbora asko eta energia asko gastatzen dugula esate baterako itzulpen gintzan edo lanpostuen hizkuntza eskakizunen kudeaketan, eta oso gutxi prozesu estrategikotan. Oda aldundiak iazkudan jarri zuen kartel bat.
lau hizkuntzatan. Oso itxuta gaude, administrazioetan euskara joan behar dola beti gaztelerarekin batera, gazteleraren makuluarekin. Adimen artifizialak, itzultzaile neuronalak, aukera ematen digu beste joku batzuk egiteko. Esate baterako, Orioko udalak aukeratu du euskaraz lan egitea, euskara hutsean, eta gero egin behar ditun eginkizun administratiboak dagoeneko 5 hizkuntzetan jartzea. Ze gure inguruan baditugu herritarrak ez euskara, baina ez da gaztelera ere ez dakizkitenak. Eta jakin behar dutenak, edo jakiteko eskubidea daukatenak, udala ze demontratan nahi dan. Eta horion, baduzkate senegaldarrak, arrantza egitera dijoazenak, eta frantsesa dakitenak. Bai? Edo ordizin errumanearrak daude, edo seguran pakistandarrak daude. Gaur egungo teknologiek aukera ematen digute, euskaraz funtzionatu, eta gero, herritarrengana beste hizkuntzatan funtzionatzeko, hurbiltzeko. Gaur egun oso badagoela ikuspegi soziolinguistikotik nahiko adostasuna hurrengo urteetan bi erronka izango ditugula. Bata gazteen gana hurbiltzea, gazteen aisialdia, batez ere aisialdi informala, eta bestetik lan mundua. Ados? Meme hau nere lagun batek bidali zidan. Gustatuko zeugala ez, baina gure gazteak mugikorrean nahi dira. Guri iritsi zengun proiektu batean, esaten zitzaigun, hau dela lehen belaunaldi transhumanoa. Transhumanoa badakizu zer den, ezta? Teknologia, txipak, gizonen gan, emakumeen gan txertatu, eta gizaki eta txipen arteko bizikitetza ezatzen dutenak. Gaur egungo gazteak zer dira? Hau dira. Mugikorra daukate eskura itxetxita. Ez naiz juzgo mural bat ematen, ez da esaten hori denik egoera desiragarria. Kontua da, gazteak horrela bizi direla. Bai? Goazen lan mundura. Gure lan munduan makinak, ziborrak, androideak, gero eta presenteago egongo dira, bai produzio industrialean, baita ere zaintzan ere. Bai. Orduan, nahi galdera batzuk sortzen zaizkit. Gai izango gara gazten artean euskara normalizatzeko adimen artifizialari garrantzirik eman gabe? Gai izango gara lan munduan eragiteko adimen artifizialari lehentasunik eman gabe? Prestal gaude gizarte bezala, mai gainean jartzeko, akordio soziopolitiko bat egiteko administrazioak Gipuzkoan euskaraz funtsiona dezan. D ereduko administrazio bat izan dezan. Hori oinarrizko soziolinguistikoa da. Hizkuntza batek aurrera jarraitzeko behar ditu espazio geografikoak eta espazio funtzionalak. Gaur egun badozkagu tresnak, espazio funtzional bat, alegia administrazioak, udal eta foro administrazioak euskaraz funtzionatu dezan. Prest gaude horren gaineko eztabaida soziopolitiko bat egiteko, alderdien logikaz gainetik ari naiz, gizarte bezala ari naiz. Eta baita ere, nolakoak izango dira datorren belaunaldiko hizkuntza zerbitzuak, Estepan eta biok jubilatzen garenean. Itzultzaile baten ordez, beste itzultzaile bat ekarri behar dugu? Bai? Beste gabe? Eta gizona ezagutzen dezuen, Peio Jauregi da. Peio Jauregi da Euskaraldiaren atzetik, hor dagoen filosofia guztiaren atzetik dagoen pentsalaria, unibertsitateko irakasle bada, ia Zabadia saria jaso zuen, Aldundiak ematen duen sari bat, eta sari emanaldian oso erronka polita bota zuen, ezta? Eta izan zon, noizko Gipuzko harigune. Noizko izango da Gipuzko harigune. Bai? Bueno, horrek esan nahi du, metodologiak sortu behar ditugula, metodoak, jendeak gutxienez euskara ulertu dezan.
Eta justu adimen artifizialak zerbaitetan lortu badu aurreratzea izan da ikaskuntza edo irakaskuntza tekniketan. Ados? Edo guantxe gaude pandemia baten, espero ezagun amaieran. Pandemia hontan ikusi da egoera zaurgarrian dauden haur eta gazte asko euskaratik urrundu direla. Hortaz, adimen artifizialak ezin aldigu eman aurrera bidea aur eta gazte horiengana hurbiltzeko. Adimen artifiziala ez litzateke oso elementu egokia Gipuzkoa lurralde bezala arigune bihurtzeko. Nik uste niri ikuspegitik honek pentsatu bat merezi duela. Zida zuen ere etxearen propaganda pixka bat egiten. Gure etxean badukagu programa bat etorkizuna eraikiz, nolabait burua daukana hemendik Gipuzkoa 5-10 urte barru zer izango dan, zer den desiragarria eta zer egin behar dugun horretarako. Eta dijoa proiektu eta ekosistemei buruz. Ados? Ezakit ezagutzen dezuen, banku hau dago Kontxa erdian, ez datekarri marko inkomparablea eta erakusteko, eserleku hortan jartzen bazeate 10-15 kilometrotako radioan dozkazue 2 unibertsitate, Euskal Herriko Unibertsitatea eta UEU, adimen artifizialian oso aurreatuta daudenak. EHUn dago hitz zentroa, eta hitz zentroari Europako Parlamentuak eskatu dio Language Equality Network izeneko horren ardura izan dezan. Language Equality Network horrek dauka lotura lehen esaten izuen hizkuntza eskubide digitalekin. Bestetik UEU daukagu, eta UEUk errenterin du humanitate digitalaren inguruko zentro bat eta graduondoko bat. Badaude, 10-15 kilometrako radio hortan, Elujar bezalako zentro aurreratuak edo Bikontek bezalako zentro aurreratu bat. Eta badago administrazioa, ustez aldundia, adimen artifizialean euskara bultzatzaren alde dago, nik hori badakit, eta badaukagu IZFE bezalako zentro bat. IZFE da Gipuzkoako udalei eta aldundiari zerbitzu informatikak ematen dien erakundea, oso euskara plan potentea daukana. Hori da ekosistema bat, hori artikulatu egin behar da. Ez alitzateke ederra izango Gipuzkoan digitalizazio eta adimen artifizialaren inguruko ekosistema bat sortzea euskaratik eta euskeraz. Eta 5 urte ingoetatzera, Antonella Broglearekin hasi genuen prozesu hartan zen helburua. Gipuzkoa erreferente izatea arlo hauetan. Ez litzateke izango eder horretara hori. Tresna guzti dauzkagu horretarako. Bukatu ingoet, hau da UEUk duela 6 urte eman zuen ikastaro baten izenburua. Amesan aldute androidek ardilatz elektrikoekin. Honek erreferentzia egiten dio novela labur bati, Philip K. Dick izeneko batek egin zuen novela labur bati, 50-etako aurreko mendeko 50-etako hamarkadan, eta deskribatzen zuen 2020 urtean robotek halako garapena izango zutela, nun bere buruaren kontzientzia hartuko zuten, eta gizaki baten pare edo pertsona baten pare jarriko zian. Eta Philip K. Dickek pentsatzen, eta gizaki baten pare jarri dien robotoiek zerekin egiten dute amets, ezta? Eta hortek sortu zen pelikula zoragarri bat, Blade Runner izanekoa. Ez dakit pentsatu behar dugun edo amestu behar dugun robotoiek euskeraz egin dezaten amets, baina nire hipotesia da euskerak 21. mendean aurrera egingo badu, izango dela besteak beste, robotekin euskeraz interaktuatzeko gai izango delako, alegia robotek euskeraz ulertuko dutelako, eta robotek euskeraz egingo dutelako.
Takitxo. Eskak Oso izego. ondo, Josu. Eskerrik asko. Hartuko ditugu gero aipatu dituzun gauza batzuk solasaldian, baina, bueno, oin Josuneri emango diote hitza. Josune Zabala Alberdi, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailburuordetzako hizkuntza ikerketa eta koordinazio zuzendaria da. Momentu honetan, Josune, jakin nahiko genuke, eta arlo honetan, ze politika planteatzen diren. Zeintzuk diren arlo honetan abiandaren lanlerro estrategikoak. Eta nola aurre ikusten duzuen datozen urteak. Eskerrik asko. Lehenengo eta behin gonbidatzeagatik Bergarako udalari, Bergarako euskara zerbitzuari eta baita ere eskerrik asko zuei. Josean, oso plazer handi bat izan da, zure hitzaldia entzutea, eta Josurena ere seguru izango dela. Ikaragarri gustatu zait zure hitzeiteko patxara. Bai, bueno. Nik ez dauka dana. Patxada baino gehiago nekia da. Eta bueno, zure galderak eta zure horretatik agian, hortik helduz, esango nuke, Josenek aipatu egin dituen galdera horiei baiezkoa ematekotan gaudela, eta nahiko modu, segurtasun handiz eta indartsu, ez? Ni etorri naiz, batez ere, Eusko Jaurlaritzaren barruan daukagun, Euskararen aholku batzordearen ere barruan daukagun, ingurune digitala lotutako batzordearen baitan, hizkuntza teknologiaren inguruan, eta baita euskara ingurune digitalaren baitan nola kokatzen da, nola kokatu beharko genduken pentsatu, eta ekarpenak egiten dituen talde horren ahots bezala, uste dut etorri naizela, edo nahiko nuke behintzat horrela hartzea. Gure eremuan, hizkuntza politika sailburuordetzan, aholku batzorde horretan esaten diren eta landu diren edukiak eta helburu estrategikoak jasota ditugu, orain dela urtebete argitaratu zen euskararen ingurune digitala gomendioak 2021-2024 liburuan, hauek zabaldu genituen euskara zerbitzu guztietan eta aholkularitzetan. Eta, horren ibilbidea pixka bat nahiko nuke azaldu, alde batetik. Gero, gomendio horietan, hizkuntza politiketatik zertan eragin genezaken modu laburran esan. Eta azkenik, lehen Joseanek aipatu dituen hizkuntza teknologia horietatik ere, ze gogo dagoen Eusko Jaurlaritzatik hizkuntza politiketan eragiteko, eta plan bat diseinatzeko gai horri lotuta. Eta, lehen aipatu dizuan bezala, esango genuke instituzioetan dagoeneko badirala gutxienez hamarkada bat ingurune digitalean euskara nola sustatu beharko litzaken pentsatzen jarrita, bai instituzioetan eta baita ere gizarte eragileekin. Eta horretan direla, orain dela 2 legealdi ingurune digitalean euskara sustatzeko gomendioen bilduma bat argitaratu zen, eta guri egokitu zitzaigun, gomendio horien arabera politikak bideratzea eta erakunde desberdinekin harremanetan edukiak garatzea. Eta horretan ginela egokitu zitzaigun gomendioan ebaluazio egitea eta horren ondorengo proposamen berriak egitea. Eta proposamen berri horietatik egintzan lehenengo gogoeta izan zen aurrekoan ez genitula kontuen hartu hedabideak eta hezkuntza. Eta benetan garrantzia handiko eremuak zirala hezkuntza eta hedabideak. Eta horiek ere kontuen hartuz ingurune digitalaren baitako estrategia irudikatu beharko gendukela. Eta estrategia horretan, momentu honetan behintzat, 4 helburu jarrita ditugu geure buruarentzat. Eta dira lehenengoa, euskerazko edukiak sortzeko sustapen lanean jarraitzea. Ikusten duguna da, askotan naiz eta euskeraz jakin edo naiz eta hizkuntza aniztasunaren aldeko joera izan, bai gazteek, bai helduek, bai edozein erakundek, euskeraz sortu eta euskara txertatzeko aleginean motz gelditzen gerala, eta hori sustatzea badagokigula
administraziotik. Horrez gain, sortzeaz gain, badagokigula sortzen den hori kudeatu edo bideratzeko aplikazioetan inbertitzea. Ordenagailutan, Joxerek aipatu duen telefonoan, eta beste telefonoaren baitan dauden aplikazioetan, horiek euskerazkoak izan daitezen lan egin beharko gendukela. Hirugarren helburu estrategikoa da, egiten den horren guztiaren antolaketa bat, koordinazio bat izateko bidea lortzea, eta bide horretan ikusgarritasunean irabaztea. Badaukagu irakurketa bat eginda, egin, askotan egiten dugula, baina falta zaigula hori ordenatzea, eta horrez gain egiten den hori guztia, gure norentzako horrengana iristeko ordenamendu bat eta gune batzuk sortzea, eta horren berri emateko estrategia desberdinak sortzea. Eta azken helburu estrategikoa da, hizkuntzaren gainean eta eremu digitalean sortzen den hori eta daukagun datu hori kudeatzen jakitea, alegia zaintza teknologikoari ere begiratzea. Zenbat kontsumitzen da euskeraz, eremu digitalean, zenbat eskaintzen da, zein datu ematen ditugu, zeri buruz hitz egiten da euskeraz, zeri buruz ez da hitz egiten, ze irudi ditugu, ze kulturri unibertso eraikitzen ari gara ingurune digitalean, horri buruzko datuak jaso, antolatu eta irakurketak egiteko gaitasuna beharko gendukela aipatzen ziguten gomendioien baitan, eta hori izango litzake laugarrena. Orduan, 4 helburu estrategiko jarrita ditugu geure buruari, eta helburu horiek pixkanaka ekintzetan gauzatzen dira. Eta, labur aipatuko izkizuet, iruditzen dalako euskara zerbitzuei lotuta, lagungarri izan daitekela, zertan eragin genezaken udalerri mailan, zertan eragin genezaken gure hezkuntza komunitate mailan, edo beste komunitate jakin batzuen mailan ekartzeko. Ziurrenez egiten dituzuenak dira, baina ikusteko gutxienez zertan lerrokatu gintezken. Euskarazko eduki digitalen gainean bereziki aipatzen dian elementua dira Wikipedia elikatzen laguntzea, gazteen sorkuntza, kultur sorkuntzaren edukiak bultzatzea herri mailan edo beste erakunde maila batzutan, hezkuntzapedia eraikitzen laguntzea, euskal komunikabidei beraien edukiak gehiago sortzeko laguntza tresnak ematea, eta horiek zabaltzeko laguntzak tresnak ematea, horri buruz ari gera edukiak sortzeko garaian. Aplikazio lotuta, hor geldion txiki baten egin nahi dut, askotan daukagun aurreritzi bati heltzeko, ez? Euskeraz lanean gabiltzanok askotan, gure Wordran testu euskeraz egiten, idazten ari gela pentsatzeak, edo estela euskeraz egiten ari gela pentsatzeak eramaten gaitu ingurune digitalean, edo webgune bat euskeraz begiratu dugulako euskeraz navegatzen ari gela pentsatzea. Eta injustu gu behintzat prozesu honetan ikasi dugu, ze garrantzitsua den jabetzea, gure ordenagailuak, gure telefono mugikorrak, ze hizkuntzetan konfiguratuta dauden jabetzea. Naiz eta euskerazko webgune bat begiratu, edo naiz eta euskeraz idazten aritu, beste hizkuntza baten konfiguratuta egoteak eramaten du goragoko dauden enpresa, makroenpresa handi horiei informazioa ematera hauek ez dira euskerazari. Hauek beste hizkuntza baten ari dira. Eta hori batez ere aipatu nahi dizuet bereziki, Microsoftekin harremanetan jartzen geanean, edo Netflixekin harremanetan jartzen geanean, edo beste horrelako enpresekin harremanetan jartzen geanean, batez ere eskatzeko euskerazko bidea ireki diezaguten, beraiek hori aipatzen digutelako, baina zuek ez dute euskeraz nabigatzen, zuek ez dute euskeraz lan egiten, bai? Eta ze garrantzitsua dan gure erakundetan jabetzea, adibidez, udaletxe guztian gure ordenagailuak ze hizkuntzetan konfiguratuta dauden, edo gure ikastetxetan ze hizkuntzatan konfiguratu
gonbidatuta ditugun ordenagailuak, nola gonbidatu ditzakegun edo ez gure gazteak beraien telefonoak euskeraz konfiguratu ditzaten. Hori, puntu oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Eta horretan, politikak garatzea eta estrategia garatzea gomendatu digute adituek eta horretan gabiltza. Hirugarrenik, den aipatu ditudan ikusgarritasuna, hirugarrenik ikusgarritasuna da. Berdin, gure irakurketa da askotan lanketa asko egina daudela, eduki asko sortuta daudela YouTubeen, aplikazio baitugula, eren aholkularitza batzuk gauza bat egiten dutela, besteak bestea, baina ordenatu gabe ditugula, eta orden hori ere ikusgarri egiteko tresna falta ditugula. Eta aholku batzordeak behintzat horretan murgiltzeko proposamena egin zigun, eta horretan gabiltza. Eta azkenik, zaintza teknologikoa. Gure printzipioz gure kasuan, euskararen adierazle sistemaren bitartez, ingurune digitalean euskara sortu, kontsumitu, baliatu, zenbat egiten da, ze noranzko du, zenbat webgune ditugu euskaraz, zenbat gazteleraz, big data nola kudeatu, euskararen mesedetan, horrelako gogoetak egiten gabiltza eta egitea dagokigu eta egiten sustatzea ere bai. Eta ingurune digitaletik hizkuntza teknologiara, ze gomendio hauetan ere bada gai oso garrantzitsu bat, Josianek aipatu duna, ez? Ze garrantzitsua den hizkuntza teknologiak ere garatzea, 21. mendean gure autoan gidatzen nahi gean GPS horri euskaraz egiteko, edo gure ahozko gutun bat idatzi nahi baldin badugu euskaraz ahoz gure makinei esateko, edo beste edo zertarako, ez? Zaintza egoeretan, hezkuntza egoeran, edo zein testu ingurutan hizkuntza teknologiak zenbat eta gertuago eta ezagunagoak izan hizkuntzarekiko, ahalik eta ziurrenez biziraupen handiago izango dugu hizkuntza gutxitu gera neurrian. Ildo horretatik, itzultzaile neuronala daukagu, eta gomendioen artean gutxienez guri bai proposatu zaigu gehiago sakontzea bereziki hizkuntzen irakaskuntzan. Eta bagabiltza hizkuntzan irakaskuntza lotutako autoikaskuntza prozesuak nola gauzatu daitezkeen hizkuntza teknologien bitartez. Etorkizun bat irudikatzen dugu nun da A1, A2, B1, B2 azterketak agian makinek ebolatu ditzaketen. Irudikatu ditzakegu hainbat eta hainbat egoera, eta uste dugu egoera horiek irudikatuz garatu dezakegula hizkuntza teknologiak. Guri Josienek aipatu dituen ISA taldea, UEU, Eluiar, Bikontek, enpresa, unibertsitateek esaten digutena da nahikoa gaitasun badaukagula hizkuntza teknologietan garatzeko eta amesten edo amest genezaken hori garatzeko, eta horretan gabiltza. Horiekin guztiekin ahalik eta lankidetzeik sendoenak eginez, pixkanaka hizkuntza teknologiak garatzeko bide egiten. Oraindik asko dago egiteko, eta azaroaren amaieran hizkuntza teknologien plana aurkeztuko da Eusko Jaurlaritzan, eta orduan emango zaizue zein lerro estrategiko garatuko diran, zein inbertsio ekonomiko egingo dan gai horri lotuta. Eta, lehenegi etorri naiz ona gai horri buruz hitz egitea, orduan hori pixkat berandu Josiarako utziko dugu. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, Josune. Eta, amaitzeko, hitzaldiekin amaitzeko, Josu Astiria Hortaranek Eluiarren eitzen daulan, eta adimen artifiziala hizkuntzan unitateko koordinatzailea da, eta esperientzia praktiko batzuk ekarriko dizkigu, azalpenak baitza, baina pixkat ikusteko zertan ari dian lanian. Ze proiektu dauken, eta guzti hori. Eskerrik asko gonbidapenagatik eta plazer bada
holako areto batean egotea eta holako gonbidatuekin. Niri tokatzen zait pixka bat adimen artifizialak hizkuntzan dituen aukerak eta eragin ere esparruak zehatzago azaltzea, eta pixkat Josean Amundarainen hildoari tira ingo diot, eta ikusiko duzen bezala antzekotasun handiak daude gure ikuspegian. Lehen puntuan, komeni azaltzea zer den adimen artifiziala, ez da? Asko aipatzen dugu, baina atergi kontzeptu horietako bada ez, dena sartzen den horietakoa. Eta, nik emango dut nire definizioa eta hizkuntzaren prozesamendu automatikoa ere zer den, ez? Eta azkenen adimen artifizialak zer da, ez? Makinek giza adimena imitatzeko duten gaitasuna da, ez? Hori da egiten duna adimen artifiziala, gure prozesu mentalak simulatu, bai? Eta zein da gure prozesu mentalen mekanismo garrantzitsuena? Mintzamena eta ularmena, ez? Horregatik, esaten da, hizkuntzaren prozesamendua adimen artifizialaren munmuinean dagoela, bai? Adimen artifiziala hitz egiten dugunean hizkuntzaren prozesamendua hitz egiten dugu bereziki. Eta une honetan, ikerketa ekoizpenaren 40% hizkuntzaren prozesamendu automatikoan da. Eta zer laguntzen digu hizkuntzaren prozesamendu automatikoak? Makina eta pertsona arteko komunikazioa errazten digu tresna konputazionalen bidez. Eta asko hitz egiten da, entzungo duzue, adimen artifiziala, ikasketa automatikoa, ikasketa sakona, hizkuntzaren prozesu automatikoa, hor daukaz grafiko batean, nola kokatzen den, zirkulo osoan dago adimen artifiziala, gero dauko ikasketa automatikoa, ikasketa automatikoaren barruan, ikasketa sakoneko sare neuronalak eta antzeko teknikak, algoritmoak, eta hizkuntzaren prozesamendua, NLP, Natural Language Processing, beraiekin dago uztartuta, baina adimen artifizialaren barruan. Eta adimen artifizialeko hizkuntzan garatzeko tresna batek, aplikazio batek 3 pauso izan behar ditu. Edo orotara 3 pauso batetik makinak hizkuntza ulertu behar du, ondoren konputazio mekanismoak sartzen dira eta ondoren hizkuntzaren sorkuntza dator. Bilatzaile sistema bat egiteko hizkuntzaren ulermena eta konputazioarekin nahikoa da. Baina itzultzaile automatiko bat garatzeko, edo hizketaren ezagutza, edo hizketaren laguntzaile adimendun bat, lehenengo hizkuntza hori ulertu behar du, gaztelaniaz datorrela eta zer dioen, gero, sare neuronalen bidez, konputazio mekanismoak jartzen dira martxan, eta ondoren hizkuntza sortzen da. Euskaraz, alderantziz. Orain arte, erabili izan da estrategia bat, adimen artifizialean, hizkuntzarekin lotuta. Eta zan, hurbilpen simbolikoa. Oda, makinei hizkuntza irakatsi behar zitzaien. Erregelak, hiztegiak, sintesia, eta horrek eskatzen duna da kostu handia eta hizkuntzalarien lan handia. Eta euskara bezalako hizkuntza baliabidurreko hizkuntzentzat, egitura konplexua dutenentzat, hor emaitzak ez ziren horren onak. Beste hizkuntza batzuetan, nahiko onak, adibidez katalana eta gaztelaniaren arteko itzultzaile automatiko oraindik erregeletan oinarrituta dago, eta oso emaitza honek ematen ditu. Baina zerekin etorri da orain iraultza, ikasketa automatikoarekin, ikasketa sakona eta sare neuronalekin, 2010-tik ona. Eta zer egiten du ikasketa automatikoak? Egiten duena da, adibideetatik ikasi. Adibideak eta datuak ematen zaizkio makinari, bertatik ikasten du eta bere emaitzak ematen ditu. Eta ikasketa sakonak zer egiten du? Beste buelta bat ematen du. Ez du bakarrik adibideetatik ikasten, baizik eta adibideetatik eratortzen direnak ere simulatzeko gai da eta prozesatzeko gai da. Eta horrek ekarri du sekulako
sekulako irautza. Eta ongi dakizen bezala, eta adibide batzuk aipatu ditugu, horregatik azkeneko 3 urtetan ditugu horren itzultzaile automatiko onak, hizketa ezagutzaileak, eta irekitzen zaizkigu posibilitate asko. Eta zergatik etorri dago ere, geroz eta testu masa eta datu volumena handiak ditugulako, interneten datu pila badago, testu asko dago, orduan horiekin geroz eta adibide gehiago izan, makinek emaitzak hobeagoak izango dira. Gero, sare neuronal horiek, sare neuronalak prozesatzeko makina oso potenteak behar dira. Geroz eta prozesatzeko aukera handiagoa daukagu, eta gero Big Tech handiak, Amazon, Facebook, Google, oso indartsu sartu direlako, eta artearen egoera eraman dutelako beste estadio batzuetara. Orduan hori izan da, eta gero, COVID-arekin, digitalizazio lehen komentatzen genduena, digitalizazio prozesu azeleratu hau, izan da ekaitz perfektua. Euskara nola dagoen un honetan, nik esango nuke oso ondo kokatuta dagoela, eta esan daiteke munduko hizkuntza, munduko 20 hizkuntza nagusien mailan egon daitekeela hizkuntza teknologien alorrean. Eta hemen baditugu oso enpresa eta ikerketa gune oso onak. Eta euskalgintzak ere ditu puntako erakunde teknologikoak. Eta honek irekitzen du aukera leiho izugarri bat ekartzen digu epe hurbilean. Eta horregatik, orain gutxi, atera ditugu elia.eus bezalako plataforma itzultzaile automatikoak, 6 hizkuntzatan itzultzen duena, aditu hizketa ezagutzailea, gaztelaniaz eta euskeraz funtzionatzen duena, bidaide audio gida irisgarri eleaniztunak, ikusmen arazoak edo entzumen arazoak dituztenentzat, ibilbide turistiko eta kulturalak egiteko aukera ematen ditenak, edo Microsoft bezalako bozgoragailu libre eta adimendun eta etikoa. Talaios eta eskurarekin batera garatzen ari garela. Eta, zertan ari gara orain? Batez ari gara azken generazioko hizkuntza eredu neuronalak entrenatzen, azkeneko algoritmoak, eta transformer arkitekturak eta transfer learning teknikak erabiliz. Transformer arkitekturak zer daukate berezitasuna? Testu baten kontestua ere ulertzen dutela. Zuk banku esaten baduzu, badaki zertaz ari zaren kontestuan, badaki esertzeko lekua ari zaren edo banketxea ari zaren. Eta gero transfer learning teknikak daude, bai domeinu eta hizkuntzen artekoa. Zuk entrenatu dezakezu sistema bat, Bergarako udal administrazioan chatbot bat garatzeko, entrenamendu datu askorekin, eta gero hori, eraman dezakezu askoz datu gutxiagorekin, kirol patronatuko espedienteak kudeatzeko chatbot bat egiteko. Eta hizkuntzekin gauza bera pasatzen da, eta hau oso garrantzitsua da. Erabili dezakezu datu sistema bat ingeleserako entrenatutako datu askorekin, eta datu oso gutxirekin beste hizkuntza batentzako ere badaukazu sistema bat. Eta horrek, baliabide urriko hizkuntzentzat irekitzen du paradigma aldaketa izugarria ekartzen du. Eta badago beste gai bat oso importantea ikertzen ari garena, eta sistema hauek esan dut adibideetatik ikasten dutela. Baina adibideetan badakigu sesgoak daudela, alborapenak daudela. Testuetan, testu alborapen arrazistak daude, generozkoak daude. Eta gero islatu egiten dira itzultzaile automatikoan. Nik erizain jartzen badut, itzultzeko hau erizaina da, enfermera itzultzen du. Edo kamioilaria jartzen badu, kamionero. Eta hor dago genero sesgo bat. Eta hori, ari gara nolabait, konpondu nahian, eta posible da hori egite.
Eta, bueno, ze teknologia garatzen edo are gara azken ze asmo ditugun, ez? Zuzentzaile gramatikal neuronal bat sortzea, epe laburrean, ez bakarrik terminologia edo akats ortografikoak zuzunduko dituna, baizik eta gramatika ere bai, hizkuntzaren ezagutza eta itzulpen automatikoaren arteko kombinazioan lantzea, oda, pertsonatek hitz egitea eta besteak itzulpen automatikoaren bidez eta hizketaren sintesiarekin entzutea berak esaten duna. Hizketaren sintesi pertsonalizatuak, laguntzaile adimendunak edo chatbotak, eta hori, teknologia etikoagoak. Euskarak egindun bidea, euskararentzat ona da, baina beste hizkuntza batzuentzat ere oso ona izan da. Eta azkeneko 3 urtetan proiektu bat jarri dugu martxan, Linguatek izenekoa, eta proiektu honen helburua zen Okzitaniera, Aragoiera, eta euskararen garapen teknologikoa bultzatzea. Eta euskararentzat garatu ditugun ezagutzak eta teknologiak konpartitu ditugu okzitanoarekin, bakizue, Frantziako hegoalde osoan hitz egiten den hizkuntza da, hizkuntza handia, baina, Frantzian gutxiagotua, eta Aragoierak 60.000 hiztun edo izango ditu. Oso urte gutxitan, itzultzaile automatiko bat badaukate, hizketa ezagutzaile bat badaukate, eta hizketa testu sintesi bidezko ahotsa ere badaukate. Bere kasa egin ezkero, urteak eta urteak beharko zituzten, eta hizkuntzen arteko lankidetza teknologikoaren bidez, momentu honetan jauzi teknologiko handi bat egin dute, eta nik uste dut, hau adibide on badela, lehen Joseneke aipatu duen horrekin, euskara ere erreferente izan daiteke Europan, ez da? Eta erakutsi dezakegu, teknologiare bidez, eleaniztasuna kudatu dezakegula, ez da? Eta aukera berdintasunean Europako hizkuntza guztien artean. Aukerak eta potentzialidadeak. Normalean, bost eremuek asko aipatzen dira, ez? Euskararen lehentasuna, euskarari nola eman lehentasuna hizkuntza eskubideak errespetatuz. Ikusentzunezkoen euskarazko produkzioa nola handitu, pantaiak euskaraz, eta orain dagoen mugimendu guzti hori, lan mundua eta eremu sozioekonomikoa, euskararen inguruko pertzepzioak eta diskursoak, motivazioa, hor aldatzen diren, eta euskararen erabileraren urtzea, bai kalitatea eta bai kantitatea. Eta iruditzen zait, momentu honetan gai garela, alor horietan, ez dakit disrupzioak, baina bintzat eraldaketa batzuk egiteko, ez? Adiez, jende aurrean eta komunikazio idatzian euskarari lehentasuna ematea, ez? Entzule, ikusle guztien ulermena eta hizkuntza guztiak bermatuz, eta hori egin daiteke itzultzaile automatikoarekin, eta aditu bezalako transkriptore batekin, bai? Zuk euskaraz hitzaldi bat ematea, eta gaztelaniaz azpititulaturik agertzea, bai? Zuk zure hizkuntzan euskaraz ekoizten ari zara, eta entzuleak jarraitu dezake bere hizkuntzan. Ikusentzunezko euskarazko edukiak biderkatzea, nola lortu daiteke? Lortu daiteke hizketa sintesi personalizatu bidez. Gehi balin bazera, hizketa sintetizadore bat, ahots natural eta personalizatu batekin entrenatzeko, gai izan gaitezke orain arte euskaraz ez ditugun dokumental pila bat euskaraz izateko, adibidez. Edo fabriketan makinekin euskaraz komunikatzeko gai izatea. Industria 4.0, hainbeste aipatzen den honetan, ez? Eta lan munduak lehentasuna balin badauka, Microsoft bezalako proiektuek garrantzia hartuko dute. Edo euskararen erabilera nola monitorizatu, interneten, big data sistemen bidez, ez?
edo baita ere nola neurtu narratibak. Jendeak euskarari buruz nola hitz egiten duen sare sozialetan, edabideetan hori neurtu daiteke. Eta holako proiektuak ere baditugu, ez? Eta gero irisgarritasun unibertsalak, hizkuntza teknologiak irisgarritasun unibertsala begirako aukerak biderkatu egiten dituelako, ez? Eta hemen dituzue proiektu batzuk, holako esan dituan lerroak garatzen lagundu digutenak. Bueno, eta nahi bazue, adibide batzuk erakutsiko dizkizuet, gauzak ondo badoaz. Bueno, hasiko gea, galdetuko digu makinari, hau Mycroft proiektuko bideo txiki bada, eta galdetuko diogu, galdera bat egingo diogu Mycrofti. Hey Mycroft, eguraldia. Bikoizten beharko dut. Listo. Hey Mycroft, eguraldia. Orain Oskarbian iru. Temperatura. 11 gradu zentigrado. Gaurko iragarpena. 23ko maximoak eta 10ko minimoak. Hey Mycroft, gertaera historikoak. Wikipedian begira nabil iraiak 22 eguneko gertaera historikoen bila. Iraiak 22, 1960. Mali Frantziatik independizatu zen. Eta orain ordua galdetuko diogu. Hey Mycroft, Beia. zer ordu da? Orain 9:06 gutxi da. Bueno, hori da Mycroften egiten ari garena, bai? Galde erantzun sistema bat, ahots personalizatua sartzea falta zaiona, baina ikusten duzu, nola erantzuten dituen, bai temperatura, bai zegoalde egin duen, ze ordu den, eta beste hainbat ataza martxan jarri daitezke, bai? Jarriko dizuet bideo bat, legebiltzarrekoa. Como la delegación de voto. Zuzeneko bada, bai? Zuzenean legebiltzarreko bideo bada. Ez dugu ezer ikutu. Eta ikusiko duzu, eneko onduzaren hitzartzea bada, eta legebiltzaran eskatu digute olako sistema baratzeko. Bai, gorren elkartea joan zitzaien, eta esan ez, ezin zutela jarraitu legebiltzarreko eztabaidak ezin zutela jarraitu, ezta? Eta, olako sistema bat garatzen ari gara, eta, laster produkzioan egongo dana, ikusten duzun bezala. El uso de herramientas telemáticas en el día a día parlamentario son absolutamente indispensables en estas circunstancias. El Parlamento es, sin duda, un servicio esencial para la sociedad vasca. Por eso, debe permanecer plenamente activo para que ésta ejerza su labor legislativa en las debidas condiciones. De acuerdo con el texto que presentamos los grupos firmantes, impulsamos un trabajo realizado conjuntamente con los servicios jurídicos de la Cámara, a los que quiero agradecer especialmente su trabajo. Horregatik eta beharrezkoa den moldaketa hau aurrera eman behar degulako aldeko bozka eskatzen dugu talde sozialistak.
Bueno, a ver. Ez dakit nola atera hemendik. Eta bukatzeko, bueno, lehen aipatu duten bezala, desio batekin, ez? Zergatik ez izan, euskara eta baliabide urriko hizkuntzen garapen teknologikoan intzindaria, ez? Eta horretarako zergatik ez garatu herri proiektu ambiziotsu eta nazioarteko bat, ez? Nik uste hori amestu daitekeela eta gauzagarria dela, ez? Eta hemen aipatzen ditut aukera batzuk, alde batetik goi mailako adimen artifizial hizkuntzan ikerketa sare kooperatibo baten eraketa, ez aipatzen zentru baten eraketa, ez edifizio berri bat, baizik eta gaudenon artean ongi koordinatzea eta saretzea. Zertarako konputazio ahalmena biderkatuko duena, lehen aipatu dut konputazio gaitasunak ze garrantzi daukan, eta Facebook eta hauen abantaila handietako bat hori da, konputazio ahalmen izugarri dauzkatelako. Bestetik ikertzaileek eta garatzaileen goi mailako lanpostuak sortuko dituena. Eta hor badaukagu adibide bat, Mikel Artetxerena. Mikel Artetxe momentu honetan izango da Europan dagoen ikerlaririk onenetakoa hizkuntza teknologietan. Zarautzen ikasizun eskolan, unibertsitate publikoan informatika egin zuen, masterra isataldearekin, tesia isataldearekin, baina orain nun dago Facebooken. Bitu ze inbertsio egin dugun, eta ondoren Facebookera doaz. Eta gai izan beharko gineke holako pertsonak gurekin, eta pertsona gainera euskaltzaleak gurekin lan egiten. Baita argitalpenak, baliabideak eta enpresak sortuko dituena, eta zergatik emakumeen presentzia parekidea izango duena. Hori ere beste helburu bat izan behar du. Bermatuko duen euskararen garapena eta munduko baliabide urriko hizkuntzen osasun digitala, eta irisgarritasun unibertsala eta gizarte honek dituen erronka sozialei, berdintasuna, arrakala digitala, aldaketa klimatikoa erantzungo diena, adimen artifizialak eskaintzen dituen aukerekin. Hau da, uztartzea euskararen biziraupen eta garapen digitala eta gainerako hizkuntzen artekoa, gainera erronka sozialei erantzuteko gaitasuna izatea, eta horre gainera ekonomia sortuz eta kalitatezko enpleguekin. Nik holako desio berik eta holako herri proiektu berik ongo dira eta baude, baina ez zait ederragorik buruatzen, eta uste dut kontu hontan adostasun egon daitekela, eta adostasun politikoa egon daitekela, eta uste dut, hemen botatzen dut, hizkuntza teknologien planean nola leiztera aurkeztuko duzuen, eroile daiteke. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Josu. Solasaldiaren txanda da oin, ez dakit Josune erantzunen bat eman nahi dutazun zuzenian, edo gai honekin lotuta desio horren inguruan zerbait aipatzea nahi dozuen, Josean edo Josune. Nik pentsatzen dut, lehen esan ditugun guztioetatik ez, ideia horretan erabat bat iten dugula hizkuntza politika sailburu horretan ere, ez azkenean gure misioa da, gure hizkuntza gutxitua dagoen hizkuntza hau bizi berritzeko ahalegin horretan esparru ezberdinetan egon dadin lan egitea, ez? Eta Josuk aipatu dituen elementu edenak aipatzen ditugu ere hizkuntza gutxituaren bizi berritzean, ez? Beti ere kontuan hartzen dolako hizkuntza
hizkuntza komunitate batek osatzen duela, eta komunitate horren baitan ditugun balio eta printzipio horiekin batera, ez? Eta Josuk aipatu dituen horiek, horiekin erabat bat iten dugu. Gaur goizean hizkuntzan izasunei lotutako jardunaldi baten izan naiz, eta justu horri buruz ere hitz egin dugu, ez? Eta gure agenda estrategikoan inorratzean ez uztea da gure ardatzetako bat, ez? Eta erabat lotua dago, Josuk esandakoarekin. Eta guk ere ikusten dugu, ingurune digitalean hizkuntza teknologien bitartez, erronka horri erantzuteko aukera handiak izan ditzakegula ingurune digitalean, beste eremu batzuetan ere bai, baina ingurune digitalean nola ez. Euskan gehitzerik nahi duzu zuzi. Bueno, ezagit, asko gehiago gehitzeko nire, antzeko desio bat aipatu dut, ez? Nahi, iruditzen zait, hizkuntzen markoa Europan aldatzen nahi dela zeharo, ez da? Gaur egun Europako iparraldean kezka handia dago bertako hizkuntzen erabileraren inguruan. Esan dut, lehen Islandiako adibidea jarri dut, baina guregana jo izan dute Helsinkitik, jo izan du Suediako gobernuak, jo izan du Holandako gobernuak, eta jakin mina handia dago, zer gaiden gertatzen euskararen inguruan, ez da? Ze han diglosia aida sortzen bertako hizkuntza, denalako hizkuntza, eta animerkera eta inglesaren artean. Eta bereiek hasi dira galdetzen, eta gure gaztek zergatik ingo dute, hemendik 10 urtera, hurrengo belaunaldiak zergatik ingo du hizkuntza hontan inglesez hain ondo baldin badaki, ez da? Eta galdera horietako erantzun asko Euskal Herrian daude. Eta aldorretatik, behingoz, nik uste Euskaren historian, lehendabiziko aldiz ez gaude Championsen, baina gaude hurrengo mailan. Nobait esateko ez, gaude bigarren mailan. Eta kontua da guk hori sinistuen bar degula. Eta sinistuen bar degula gizarte bezala, ez da? Modu transversalian, borroka, alderdien arteko borroka legitimo horretatik kanpo. Terutzen zait horri buruz hitzien barra dagoela, eta aldi bera maite ere, askotan teknologiaren gai honek ematen duela oso gai hotza dela, baina nire iritziz, eztabaida etiko batzuk ere sartu berritugula tartean, ez da? Josuk aipatzen zuena, emakumentokia zen da. Horri buruz, oro har zintzen inguruan ez, badago eztabaida hori, edo Josune esaten zuena, inorratzean atzean ez uztea, ez da? Ze horre badago arrisku bat bi geruza sortzeko gure gizartean. Baina bai dala jakina, oso... Nik uste, pixka bat marko mental berri batera egokitu behar degula, eta hor Euskal Herria eta Gipuzkoa ambizioekin eta ikuspegiarekin jokatuz gero oso toki egokian egon daitekela. Solasaldian gaude, nahi badozue baten batek galderaren batein, igo eskua eta bota lasai, galderak, ekarpenak edo nahi dozuena, familia txiki baten gare hemen, eta... Nik justu azte honetan, honen inguruan negoala irakurri neban titular bat eta nahi neban ekartzia, zesatezeban, euskeratutako telefonoak bikoiztu baino gehiago egin dira egunean behineko jokalarien artean. Egin da kanpaina bat, mugikorrak euskaratzeko, aplikazio baten, euskal aplikazio bat, euskaldunak erabiltzen dugun aplikazio baten, eta bikoiztu baino gehiago egin dira, bai, oso ondo. Baina datuak alderatzen badia, aurretik egindako zenbaketa da urriaren 30ean jokalarien artean 13,69 bakarrik zeukan mugikorra euskaraz konfiguratuta, eta kanpaina honen ostian, azaroak 7an, hartutako emaitzak dira 27,37. Bikoiztu baino gehiago egin dira, bai, baina oindio asko falta da. Orduan, alegia, da euskaraz nabigatzen dugun bitxartean, zuek aipatu dituzuen euskarazko edukiak sortzen ditugu eta konsumitzen dugun bitxartean, gure gailuak eta nabigatzen dugu
euskarazko konfigurazioa ez dauken nabigatzaileekin, ordenagailuekin, mugikorrekin, nola ikusten duzue errealitate hau? Bueno, hori da nik lehen aholku batzordean bertan egiten den gogo eta horri lotuta, ez? Gogo eta horretan ere, gure adituek ere hori aipatzen digute, askotan, naiz eta nik uste dut azkenean puntu soziolinguistikoa ere badula gai hone guztiak, ez? Hizkuntza teknologiei buruz ari gara, ingurune digitalari buruz ari gara, baina oso garrantzitsua da soziolinguistikoki edo beste arlo zientzia arlo batzutatik egiten dugun irakurketa horretatik nola kudeatzen dituen hizkuntzak eta nola gauden pertsona bezala hizkuntza horren aurrean, ez? Eta alderdi horretatik, askotan euskara sustatzeneko kanpainak bideratzen ditugu edo lanketa bideratzen ditugu, baina ez gea jabetzen gure tresna horien barrunbeak zein hizkuntzetan dauden eta ze transmititzen diogun Europari edo Googleri edo Facebooki edo danarako haundi horiei eta transmititzen dieguna da gaztelaniaz, frantsesez edo inglesez komunikatzen nahi gehala munduaren aurrean, ez? Eta nik uste gizarteak ez daukala horren kontzientzia. Falta dela horren gaineko kontzientzia piztea, horrek zer garrantzia daukan hizkuntza baten bizi berritze prozesuan erakustea eta gutxienez behintzat gonbidatzea bere gailuak, bere tresnak, eskolako, udaletxeko, zure enpresako, ez? Lan tresna horiek ere euskaraz konfiguratuta izatea. Eta uste dut, oraindik gizarte mailan ez daukagula nahikoa kontzientzia ez da jakintza ere, zer esan nahi duen horre guztiak gure bizitzetan. Bai, niretzako kontu komplexua da, Egia da, Josunek esan duenakin ados nago, ez da. Nik uste dut, lehen esaten nuen, herri ikuspegi horren faltarekin ere nik lotuko nuke, ez da. Nik bi semei ditut, gai hauek aipatzen dizkedanean, nire semei, Mikel Artetxe bezala, ikastolan ikasietakoak, eta hor badaukagu iristeko zailtasun bat, eta igual buelta bat eman behar dugu horri, ez da. Eta gero badago beste kontu bat, igual denontzako pixkat inkomodoa dena, baino esate baterako zenbat ordenagailu daude administrazioak zuzenean kudeatzen dituna. Hartzen badeu autonomia erkidegoa, Nafarroako gobernua, iparraldeko kontseilua, udalak, mankomunitateak, enpresa publikoak, eta nola daude konfiguratuta ordenagailu horiek. Nik oruzten da bakarrik. Ikastetxeak, eskolak, gure zeratan, Chromebook horiek, nola daude konfiguratuta. Hori izango litzake, oin kasu hontan Bergaran egon da, Bergarako udalak egin ahal izango zeban gaietako bat. Bergarara ekarrita gai honekin udaletxeak edo Bergarako enpresak edo... Ni Bergarako udalak ez dut esango. Ez nago esaten Bergarako udalak zerrein behar da. Ez da zinor esateko, baina bai, Bergaran, esanen Bergaran badaude eskolak... Ahalkoen liburua da, norrek esateko. Bai, badaude jakina, ez dut, nik seguro nago Bergaran gauzak oso ondo egiten dituztela. Seguro, badauzkat arrazoiak hoi pentsatzeko, baina... Lehengo batean jartzen genuen adibide bat. Bilboko udalak zenbat ordenagailu izango ditu zuzenean edo zeharka. Gure hiriburu nagusia esateko. Hemen apustuak egingo ditugu zenbat dauden konfiguratuta euskeraz. Hasi, udala, hasi kulturetxeak, hasi Azkuna zentrua, Guggenheim, diru publikotik elikatzen dienak, ez? Horon, gero hor badago ezik eta zea bat, ez? Hor badago tipo bat oso interesantea, hau da Errioxar bat Rafa Juste. Rafa Juste da, hau izan zen, Obamaren garaian, osasun, no izan Obamak osasun plana eta
osasun Medicare horren arduraduna. Eta tipo bat Logroñokoa, baina euskarakin maite minutua dagona. Eta de hecho guainik errepazken dago, eta bea Nueva Yorken bizi izan da, han euskara ikasi zen, euskara ikasten saiatu zen, eta euskara etxean joaten zen. Eta guain dabil neuroeskubideen inguruan eta eskubide digitalen inguruan, ez da? Beak esaten du, gero eta implante eta gero eta gauza gehiago izango ditugula gure gorputzean, gero eta gero gure informazio gehiago egongo dela hor sarean, baina jendeak eziketa behar duela horren kontziente izateko eta jakiteko horrek ere ze abantila ekarriko dizuen, baina baita ere ze arrisku dauzkan, ez? Eta kontu hauetan ikuset gure ere gut denok, ni lehendabizik herritar bezala eziketa hori behar dugula, eta beste goza batzuei buruz eziketa egiten den bezala, euskararen presentziaren inguruan ere, eta ekintza txoro batek ematen duena, ez klik batek horren atzean zer dagoen, hor zorazki denok behar dugula eziketa bat. Eta gero, nik uste baudela bi kontu, eta badira azken aldin kezkatzen nautenak desentez, eta askotan, azken aldean jartzen ari gara zentu asko ez dugula erabiltzen, eta norbanakoarengan jartzen ari gara motxila bat handia, bai? Eta hizkuntza baten garapena azkenan aldaketa sozial bat da, soziopolitiko bat, eta bueno, susmo hartzen dut batzutan aldaketa klimatikoarekin eta pasatzen dena, ez? Klima gaizki doa, ez ditugulako etxeko lanak ondo egiten, eta egia da, ez? Baina, hemen baude beste kontu estruktural batzuk kondutan hartu behar dianak, ez? Hizkuntzarekin gauza bera. Eta gero dago markoarena, eta egia da, erabilera txikia dela, kale erabilera txikia dela eta bar, ez? Baina, kontuz ze marko ari garen elikatzen. Ze elikatzen egin markoa da, euskera ez dela erabiltzen. Euskera ez erabiltzen, guk geuk esaten dugu, ez da. Eta guk ari gara marko mental hori elikatzen, ez? Lakofek esaten duna, ez? Marko mentalan, marko mental bat daukazu, ez? Eta jendearen marko mentala da euskera gutxi erabiltzen dela, eta gaina guk elikatu egiten dugu marko horretan funtzionatzen dugulako. Orduan, nik uste horri buelta bat eman behar zaiola, eta pentsatzen dut soziolinguistika ikuspegitik eta ongo dira, baina ni badaude azken aldin ikusten dituzulako beste toki batuten pasatu direla, eta diez da, ez dakit, ez? Azken aldean ikusten ditudan arriskuak, ez. Bate galderaren bat dauka, zerbait aipatzeko? Itxoin, xede. Bale, egunean behinekin batera gai nire aldatu nago moi euskerara, eta bueno, ikusi dutena igual, erabilpen falta hori egon aldala lotuta infrastruktura edo azpiegitura baten faltara, adibidez, mobil euskara aldatu neban, eta demagune erabiltze ditxuten lau aplikazio nagusiak dira, Twitter, WhatsApp, Instagram eta Spotify, euskara aldatuta WhatsApp jartzen jate automatikamente inglesez, Instagram be bai, Twitter da bakarra euskara jartzen jatena, eta beste ez dakizien izan duten, Spotify be inglesez geratzen. Eta, aparte, por ejemplo, nesta Android Googleek ere operautakoa izan, eta euskera barneratuta dukan Google Mapsen, ahotza ez dutzu rekonozitzen euskeraz, eta indikazioa ez dutzu ematen euskeraz. Hortan hori, erabilera falta behizalik, ez bakarrik konsientzia faltagatik edo soziedade faltagatik, bai izik eta infrastruktura bestagolak horretarako gertuk, eta justo, bera komentaba demezela, Elu Jarredo badabile horretarako lanian, eta, oinokan nik uste dute guztiz implantatzek dagoela, eta biharrezkoa da, paso hori eman arte. Guri pasazaigu horren gutxi proiektu bat daukagu autogintzakoa,
eta helburua da asistente bat sortzea autoan zoazela, jakiteko elektrolinerak deitzen diete proiektuko, nun dauden jakiteko, edo zenbat karga geratzen zaizun, eta barrez. Eta euskara sartu nahi da bertan. Dan egin behar dezu, Sirirekin eta Androidekin. Eta beraiek ez dizute uzten. Eta, Sirik eta Applek eta Androidek eta Googleek daukate autogileekin akordio batzuk egin. Hori puskatu egin behar dezu. Orduan, natibo bat sortu behar da, eta estrategiak badaude. Baina egia da, holako azpiegitura teknologiko eta oligopolioekin topatzen gerala. Eta hori egin behar duna da saiestu. Eta Microsoft proiektua helburu hori dauka. Hardware libre eta software librean oinarrituta euskararako eta beste hizkuntza batzuetarako bozgaragailu bat sortze. Google Hometik edo Alexatik pasa gabe. Eskerrik asko. Bat emate gehixau zerbait aipatzeko? Bai. Oraingo teknologia berri hauek ikaragarrizko aukerak dakartzat, ez da? Baina, eraberian ikusten da zenbait ahulgune sortzen dituztela, ez? Gaur egunean, garai batean, hemengo tokiko edabide bat, hemen Goiena banatzen zen, eta hori euskaraz irakurri beharra zegoen ezinbestez, ez? Paperekoa gaur ere bai, baina teknologia berri esker, gaur Goiena, sareko Goiena, gaztelaniaz ere irakurri daiteke, ez da? Eta ja badakigu, hainbat kasutan, ala egiten dela, ez? Ez hori bakarrik, komentatu izan didate adibidez, eta gero eta zer handiagoa izango da, migrazio zera, gero eta handiagoa den neurrian, eta horien seme-alabak, eta eskoletan gertatzea igual, migratzaile bat etorri, eta zuk euskaraz liburu digital bat demagunez, eta berak ez daukan, zuk liburu digitala euskaraz eskaini arren, aukera guztia dauka erdaraz irakurtzeko, itzultzaileen neuronalei eta esker, eta bueltakoa ere, berak gaztelania sortu behar duena, eta itzuli eta euskaraz eman, ez? Ahulgune horiek, administrazioan bertan ere nik uste dut gauzatzeko arrisku zera daukagula, ez? Lan hizkuntzari dagokionez, itxuran bai, euskaraz kanpora euskaraz eragin, baina barruan. Orduan, ez dakit horrek ere pentsatzen dut gogoeta sakon bat eskatzen dagoela, pentsatzen dut oso lotuta dagoela adibidez gai hau gaitasun erlatiboaren kontuarekin, ez bakarri migratzaile, baizik eta bertako jendeak ere erdaraz errazago irakurtzen badu, klik batekin erdarara pasako dela, kalitatearekin, hor gai batzu daude, pentsatzen dut, zera gogoeta sakona eskatzen dutenak. Bai, Joxan. Ez, ni ados, no? Aurreko larun batean idokat, seme gaztena Bilbon ikasten, Deustuko Unibertsitatean, eta aurreko larun batean asarrez zegoen, zezaten zean klasean 50 lagun daudela euskerazko adarrean, eta beha zela bakarra lanak jatorriz euskeraz egiten zituna. Beste guztiak erderaz egiten zutela, gero itzultzaile neuronalaekin eta horrela entregatzen zutela. Eta zen, gainazke irakasleek ez diote zer esaten, Bai, marko mentala erabate aldatu ingo zegu. Guri ere, bai, gure laneko administrazioaren ikuspegitik,
orain arteko gure planifikazio oso ortodoxo izan da, ez? Lanean euskeraz egin behar da, hauz, nahiz idatziz, eta zenbat eta gehiago egin euskeraz, orduan eta planifikazioan aurreratuago gaude, ezta? Baina gaur egun zer da lanean euskeraz egitea. Guk lanean, hor, 5 urtetik behin guk plan bat egin barra daukagu, Jaurlaritzan aurkezteko, eta duela 3 urte justu pandemian aurretik tokatzen zen plan berri bat egitea, eta egin genuen ebaluazio bat Aldundian. Eta egin genituen alako eztabaida taldeak. Eta 40 urtetik berako langileek esaten ziguten ja ez zutela jotzen itzultzaien gana. Itzultzaien gana jotzea zela ja kontu zar bat, iraganeko kontu bat. Beraiek euskeraz edo gazteleraz egiten zutela lan, eta gero itzultzaien neuronalaren bidez, elebitasunaren inguruko lege beharkizunak eta betetzen zituztela. Joko arau, nik uste dut, erabat berriak daudela, eta horrek eskatzen dola, komunitate bezala, joku arau hoiei buruz pentsatu bat ematia. Orain, eta ni oso bat nator Josuk esan duen horrekin. Kontuz autogorrotuarekin. Kontuz. Kontuz esatea, eske gazteleraz ez dakiz zer dagot, euskeraz ez dagot, euskerazkoak ez du zertako balio. Kontuz, horrek badakigu beste aro batzutan zehonduru izan ditun hizkuntzaren garapenean, eta kontuz, hoi ez delako egia. Bai? Baina bai, hor ez da luze bat egin behar dugu. Gero oso importantea da ere, sensibilidadea izatea gizartean, bazterrean geratu daitezken hoien inguruan. Ze segurazki, gaur egun itzen badeu euskaren inguruko mapa bat, euskaren handik urrutien dauden jendea dia edo eliteak, oso eliteak, Euskal Herriaren ez, edo eliteak, edo bestela pobrenak. Eta nik uste dut, herri bezala ere inbar degula alegin bat, danak integratzeko. Nik ekarpen txiki bat, niri iruditzen zait oso gai interesgarria. Hizkuntza politikatik pentsatu eta eragiteko, Estepan, aipatu dezun hori, lehengoan, Euskararen Aholku Batzordean, ingurune digitalan bertan landu zen, edo, eztabaida mailan jarri zen gai bat izan zen, ez? Goienatik aipatzen zen, nola erabaki zen hizkuntza teknologia baliatuta gaztelaniara itzultzeko bideitea. Eta ez zauden, iritziak ez ziren denak berdinak, ez? Batzuentzat bide hori egokia zen, beste batzuk aipatzen zutena zen euskalgintzaren txapela jantzita ez ote zen hori beste mu batean kudatu behar. Agian eremu batzuetako testuak gainerako hizkuntzetan bideratzeko aukera egoki ikusten zuten batzuek, baina agian ez tokiko edabide batean. Uste dut oso momentu honetan denok pentsatu, euskalgintzatik, instituzioetatik pentsatu, gogoetatu eta landu beharreko gai badala. Eta hildo horretatik, iruditzen zait, asko lagunduko digula hizkuntza teknologiak, berrikuntza hori guztia alderdi humanotik eta gure hizkuntza gutxituaren biziberritzearen ikuspegitik irakurtzea, ez? Ze hizkuntza teknologiak eta aurrerapenak aukera batzuk ematen dizkigute, baina ez di aukera izango baldin eta hizkuntza biziberritzearen prozesuaren mekanismotatik ez baitugu irakurtzen eta ez baitugu eragiteko bideak eta tresnak sortzen elkarrekin. Diot, batez ere beste eremu batzuetan hala gertatu zaigulako eta ihes ere egin digulako horre guztiak, ez? Hitz egin dezaket hezkuntzaz, hitz egin dezaket beste eremu batzu ez? Eta iruditzen zait teknologia berriak, alderdi humanoa, hizkuntzaren biziberritze prozesua asko dakigu, bide honetan asko ikasi dugu eta horretatik ere pentsatu, erabakiak hartu eta tresnak bideratzea lagungarri izan daitekela. Eta horretan denok pentsatzen jartzea zen, denok ez dugu berdin pentsatzen. Eta oso momentu interesgarrian gaudela iruditzen zait. Josu. Esan nahi nuen hori, joko zelaia aldatu da erabat, ez? Eta
goienari hori pasatzen zaio, ez? Azkenen jendeak gaztelaniaz ari irakurtzen, Googleek eskintzen duelako Facebook zerbitzu hori. Orduan goienak zerbait pentsatu beharko du. Agian berak ere eskaini behar du. Ze berak ez badu eskaintzen, besteak ere eskaintzen dute, orduan, baina, karo, eskaintzen badu nola. Eta, baina, horretarako, hortan jarri beharko dute tokiko edabidek, ez daukate arrisku hori bakarrik. Diario Basko eta Notiziaz hasi daitezke bihar bertan, eta ez dakit nolatan ez dira hasi oraindik, baina hori ere kontzientzia kontu bat ere egongo da, noski, baina nola kronikak, herriko kronikak ez dituzten euskaraz jartzen. Eta oso horraz daukate. Eta inbertsio handirik ez dute behar. Ikusi behar da non dagoen euskarazko edabidek zer eskaintzen duten, eta Katalunian ere pentsata adibideak badaudela, eta handik ere ikasi izango dela. Eta gero administrazioa egia da, arrisku bat ere badago, azkenean errazera jotzeko ez, baina nik aukerak ikusten ditut gehiago, azkenean euskaraz gehiago ekoiztuko da, eta euskaraz lan egin nahi dutenek, inoiz baino aukera gehiago dituztela, ze beste ulertuko dute ez. Orduan, ez zaitut ulertzen hori edo egidazu hori apurtzen da, eta nik uste horrek aukera handiak irekitzen ditu, egia da arriskoak ere, baina nik uste geunden egoeran, baina beste egoera batetara eramaten gaituela. Niretzako hor kontua da, egoera berri hori ekide ezina dela. Ez iruditzen denik aukera bat beste egoera horretara. Egoera hori hor dago eta etorkizun hori hor dago. Orduan kontua da, edo etorkizun hori pentsatzea eta komunitate bezala etorkizun horretara moldatzea, edo, guain surfeatu da, modan dagoen hitz, ez? Egoera horri surfeatu, edo bestela paretaren kontra egitea. Nire arduratako bada aldundiko plana, hizkuntz plana, normalizazio plana horrela eramatea. Nik pentsatuko banu, aldundia ditu 1.800 langile. 1.800 langile idatik, inork ez duela erabiltzen itzultzaile neuronala, edo tonto banaiz edo negligente banaiz. Evidentemente jendeak erabiltzen du, eta jendeak erabiltzen du guk ezer jakin gabe. Lehen hizkuntz zirkuituak oso ondo identifikatzen ziren. Gaur egun ja hori dena desagertu da. Joko arauak aldatu india. Eta pentsatu behar dugu hemendik 5 urtera, baina, Josuk esaten zuen bezala. Azteko, Gipuzkoan, langile publikoen 80% euskeraz lan egiteko gaitasuna daukadu, haintxe guk egin dugu lan baten arabera. Baina horretaz aparte, gaur egun bilera batean euskeraz hastea edozein langile publiko, edozein herritar, eta beste aldeak esatea, no entiendo, eta hori igual Berganan ez da oso normala, baina Donostia aldean, imaginatuko zuen bezala asko bizizan dugun egoera da, hori apurtu da, eta Microsoft bezalako prozeseak ez, proiektuak horrela egiten duten neurrian, aurki izango ditugu interpretezeak automatikoak ez bakarrik idatziz baita era oskorako. Beste joku zelai batera goaz, hori. Bai, argi dago, hau etengabe aldatzen doan zerbait dela, eta etengabe, hemendik aurrera bai aldatzen jungo doan teknologia berriak agertzen doia zen heinean, eta gu bai moldatzen joan biegala. Bukatzeko nahi neban galdera bat, bota, Josuk aipatu dau, Euskara munduko 20 hizkuntza nagusinen mailan kokatu daitekeela momentu honetan. Nola ikusten dozue hemendik urte batzutara, badakit hau teknologiana eta doiala abiara oso azkarrean, nola aurre ikusten dozuen, edo nola gustauko litzaizueke aurre ikustea, etorkizuna? Nahi da benak, osartzen dena. Nik ikusten dute
Bueno, gaudela egoera inflexio puntu batean, momentu honetan. Eta bide interesgarri egin dugu, bide ona, baina ez baditugu erabaki egokiak hartzen, urte askotako lana, eta, bueno, ez dut nahi oso negatiboa izan, baina gauz asko pikutara joan daitezke. Adimen artifizialak hartzen ari den olatua eta olatu geroz eta handiagoa izango da, edo ikusentzunezkoetan dagoen kontsumo gorakadarekin. Olako gaiei ez badiegu sendotasunez heltzen kontuz. Eta adibide bat, Galiziako gobernuak, Feijóo, 9 milioi jarriko ditu galegoaren garapen teknologikoaren zate. 9 milioi. Eta Feijóok. Osea, ja, esan dut, eta Lemon Pedro Sánchez ekintzun, ez dakit, presan ikusi zen duten, baina dela 3 aste, agerraldi oso potentea, espainola, gaina espainola itzaitezon, espainola en la inteligencia artificial, proiektu, Next Generationeko proiektu ondienetako bat bezala. Ostras, ez badiogu olako gaiei ondo heltzen, orain 20. Horreko postuetan nahiko ondo ongo gara, baina 5 urte barru agian, ez? Eta nik uste, erabaki honak eta sendoak hartzeko unea dela hau. Ez dakit nahi dozuen zerbait gehitu labur-labur? Ez nire bat adoz nago Josurekin, nik, nire itzaldian esan dudala, irakurtzen baduzu Espainiako adimen artifizialeko plan nazionala, bere helburu, 4 helburuen artean dago espainola sustatzea arlo horretan, eta ben esan dut Netflixen inguruan eta dagoen eztabaida ez da doakoa, eta nik ere ikusi nuen Pedro Sánchezen agerraldi hori, eta nik uste tiruak nondi dijoazen, gauzak nondi dijoazen, oso garbi dagoela, ez? Orduan, nik uste gai honi buruz azteko hitz egin bara dagoela, zer uste publikoan oso gutxi hitz egin dela. Ni asko gustatu zait Josuk sare kooperatiboen inguruan eta endon ideia hori. Eta alde berean nik uste balio bat eman behar diogula, oain arte egin dugun lanari, izan da nukleo edo gune txikitan, ez? Nodo txikietan, eta nik uste komunitate bezala balio bat eman behar diogula lan horri, etorkizuna horri behar bezala aurre egiteko. Josune, bukatzeko zerbait gehitzea? Ez labur, nik ere bat egiten dute, bai Josuk eta bai Joseanek aipatzen duten horrekin. Nik uste oso garrantzitsua dela balioan jartzea guain arte egindako landana. Uste Josuri aitu dio dela oso teknologia maila aurreratu duten eta jakintza handia duten profesionala ditugu hemen, eta uste badala horren jabe egiteko, hori aitortzeko eta jakintza hori guztia ere guretzat baliatzeko bideak egitea garrantzitsua. Nik etorkizunean opa diot, ingurune digitalean euskerak ere bere presentzia izateko bide izatea, eta adimen artifizialak kudaketa hori guztia egiteko aukera ez ezik, arima ere izatea. Esan nahi dut, ahaztu gabe, uste dut guk bereziki nor baldin magera euskaren eremuan dela ikaskuntza handia jaso dugulako nola bizi berritzen den hizkuntza bat egoera oker batetik, ez? Eta hizkuntza teknologien gaian ere ekarpen hori kontuan hartzea iruditzen zait garrantzitsua dela, ez bakarrik zabaltzeko bidea, ez bakarrik hizkuntza teknologiak bideratzea, baizik eta hori hizkuntza gutxitu batetik nola ulertzen da eta bizi berritze prozesu batean nola kudeatu beharko genduken pentsatuz. Oso ondo, ideia horrekin bukatuko dugu.
Eskerrik asko zuen ekarpenengatik, hitzaldiengatik, eskerrik asko zuei bai etortziagatik eta streaming bidez baten ikusten egoten bada, eskerrik asko hor jarraitzeagatik. Bukatu horretik gogoraraziko dotzuet dagon zapatu honetan Arostegin dagon auzolan digitala, izena emateko azkenengo eguna uste dut gaur dela, beraz izena emateko denporan zarete. Izango da Arostegin 10:00 ordu bixetara eta izango da euskarazko ahotsen grabazio maratoia. Azkenian da gure ahots bidezko aginduak uler ditzaten makinak, horrek trebatu behar dira eta horretarako egingo da Arostegin maratoi edo auzolan digital bat. Beraz, hor daukazue gonbidapena, eskerrik asko eta arratsalde ona pasa. They seem to know its name, and now it's colder, I don't know why, but they are all glad, all having fun.